M masadun pilota bat altuera batetik grabitatearen eraginez erortzean zoruaren kontra elastikoki errebotatu zigitzen ari da. Hemen daukagu M masadun partikula hori H altuera batetik erortzen zoruaren kontra elastikoki errebotatzerakoan energia kontserbatuko da talkan bertan, talkan eta egidura osoan, baina talkan batez ere kontserbatuko da, eta horrek esan nahi du, aterako da, emetik aterako da, energia zinetiko berdinarekin, hau da, ateratzerakoan izango duen momentu lineala, justu erortzerakoan zuenaren berdina, baina, modulus berdina, baina ikurra kontrakoa izango du. Wilson, Bohr, Sommerfelden kuantizazio arauak aplikatuz, beste batzuetan ere Bohr, Sommerfelden kuantizazio arauak ezagutzen direnak, aplikatuz, kalkulatu M masadun pilota honek izan ditzakeen energia mailak. Lehenengo eta behen, gora ezagun zein den, Bohr, Sommerfelden edo Wilson, Bohr, Sommerfelden kuantizazio arauak, eta hortxe hasierako mekanika kuantikoen sorrera horretan proposatu zuen kuantizazioa, Bohrren eredutik nolabait erlazionatu zegoena, zera da, Q aldagarekin lotutako ekintza, eta ekintza da egidura ziklo batean, egidura zikliko batean daukagun momentu Q aldagai horrekin lotutako momentu orokortuaren integrala, dala kuantizauta dagoela, eta kuantizazio hori da N bider H, non H hori Plancken konstantea dugu. Beraz, azken finean egin behar izango duguna da, hementxe daukagun kuantizazio. Arau hori aplikatuko dugu gure kasu honetarako. Eta horretarako, lehenengo eta behin, hementxe daukagun gure, zer esanik ez, Q aldagaia kasu honetan, izango dugu, I altuera. Beraz, izango dugu aldagaia, eta zer esanik ez, jakin badakigu, Q edo I aldagairekin lotutako momentu orokortua, momentu lineala bera izango dugula. Baina dozen kasutan, aterako dugu hori bera, eta momentu orokortu ateratzeko lehenengo eta behin Lagrangiarretik aterako dugu, eta Lagrangiarra izango da energia zinetikoa, ken energia potentziala, energia zinetikoa dugu, hauze, eta ken energia potentziala minus mg I izango dugu, nolabait, energia potentzialen 0 maila zoruan bertan jartzen badugu. Orduan, Lagrangiar honetatik, hementxe daukagun I aldagairekin lotutako momentu orokortua dugu Lagrangiarraren I puntuarekiko deribatua. Eta hori egiten badugu orduan M I puntu lortzen dugu. Beraz, egin beharreko integrala zera dugu. I aldagairekin lotutako ekintza dugu ziklo batean egindako integrala, hau da, azpimarratu egin behar dugu, egin beharreko integrala ziklo batean egin beharko dugu, dago M I puntu bider diferentziali. Orduan, aldagaia I dugunez, hementxe daukagun M I puntu hori integrala egin alizateko iren funtzioan adierazi beharko dugu. Hori da egin beharko dugun urrengo puntua. Integrala hause egiteko I puntu iren funtzioan adierazi. Eta zertan oinarrituko gara, hori bera jartzeko. Badakigu, energia kontserbatzen dela hementxe daukagun ikidro honetan. Eta energia daukagu, berriro, energia zinetikoa, biren MI puntu karratu gehi energia potentziala. MGI. Orduan, zer egingo dugu? Emetik egingo dugu, I puntu jarriko dugu energiaren funtzioa. Izatez, energia bera, hasieran dugun energia, da bakarrik energia potentziala, eta energia potentziala MGH dugu, non H altuera maksimoa dugu. Orduan, energiaren ordez jarri dezakegu dana Haren funtzioan. Ze energia hori, hasieran duen energia, beti konstantea mantenduko dalako igidura honetan. Daukagun indar bakarra pisua dalako eta hori kontserbakorra dugulako. Orduan dugu MGH. Beraz, adierazpen honetatik, masak simplifikatzen dira eta erraz ikusten dugu nola, hemetik I puntu askatzen badugu, ateratzen zaiguna da I puntu plus minus, bi ikurra izan ditzakegulako, erroa ateratzerakoan, bi G
H altuera maksimoa minus bi G zeta. Edo beste batean jarrita plus minus bi Gren erroa erro H maksimoa minus ebarkatu. Hementxe zeta ditu dut, baina zeta gure aldagaia I deitzen diogu, bai? Minus G minus H I. Bueno, beraz, ja badaukagu. Zer esanik ez, abiadurak bi ikurra honek dituen jatorria, zera da berantza joaterakoan, ordan berantza doanekoak negatiboak kontsiatuko ditugu, eta gorantza doaneko vektoreak positiboak kontsiatuko dugunez, orduan berantza erortzerakoan, I punturen ikurra negatiboa izango dugu, eta gorantza joaterakoan, abiadurak izango duen ikurra positiboa izango dugu. Orduan, azken finean, guk egin beharreko integrala zero dugu. Egin beharreko integrala zera dugu. Orduan, ekintza osoa daukagu. Lehenengo eta behin, daukagu, hau da, zerotik gora joaterakoan, hau da, zerotik hasita H-eraino joaterakoan daukagun I punturen ikurra positiboa daukagu, beraz daukagu M erro bi G zati H minus I diferentzial I. Eta gero bestaldetik, gero ziklo osoa amaitzerakoan daukagu goitik dagoenean berantza doanekoa, eta hoize izango dugu goitik H-tik berantza bera joaterakoan zeroraino, baina kasu honetan I puntoren ikurra negatibo izango dugu, beraz hemen negatiboa deneko ikurra hartuko dugu, beraz minus M, minus hori barruan sartuko dugu, minus M erro bi G erro H minus I diferentziali. Hori da daukaguna, hementxe daukagune. Barruan sartuko dugu, hori da egin behar duguna, baina hementxe aldagai aldaketa hementxe daukagune aldagai aldaketa, hementxe limiteak, integronen limiteak aldatzen baditugu, orduan minus ikurra bat agertzen zaigunez, orduan berriro geratzen zaiguna da beraz, limiteak aldatzerakoan, minus ikurra aldatzerakoan, eta minus ikurra honekin berriro ateratzen zaigu honen berdina den ekarpena. Beraz, ekintza osoa dugu berdin, bi aldiz, integra zerotik H-era, M erro bi G erro H ken I diferentziale. Beraz, hau da egin beharreko integrala. Beraz, bi hauek konstanteak dira, integral honetatik atera dezakegu, beraz, azken bian egin beharreko integrala da H minus I-ren integrala. Eta hori, dakizunez, integral hori da zuzena daukagu, eta hori bera egiten badu, ia zuzena daukagu, eta integral hori egiterakoan, bi M erro bi G konstante hauetatik datozenex, eta integral hori egiterakoan, ateratzen eguna, zera du, minus H minus I ber irubiren, zati irubiren, eta limiteak dira 0 eta H. Beraz, hau daukaguna, eta hemendik ordezkatzen badugu, daukaguna da bi M erro bi G H irubiren, zati irubiren. Eta hori izan behar da berdin, N bider H Plancken konstantea. Beraz, geratzen zaiguna, ondorengoa da. Hemen daukaguna adierazpena pixka bat txukuntzen badugu, daukaguna adierazpena ondorengoa dugu. Lau, eren, M, erro, bi G, H altuera maksimoa, irubiren, dala berdin, N bider H. Beraz, azken finean, hemen gertatzen zaiguna da, H altuera maksimoa honen arabera ezin dela edozein bat izan, baizik eta kuantizatuta dagoela. Eta H bera kuantizatuta dagoenik, guri eskatzen digutena da zein den
energia mailak beraz pilotak duen energiak duen kuantizazioa, baina hori zuzenean H-rekin dago erlazionatuta, hau da, hemetik H askatzen badugu, H duen adierazpena ondorengoa da, 3NH zati lau M erro bi-G eta guzti hause ber bi N. Eta esaten ari garenez, H bera kuantizatuta dago, hemen txaukagun N honen arabera, eta H hori kuantizatuta dagoenez, energia osoa MGH denez, energia bera kuantizatuta dago. Eta zein da energiari dagokion kuantizazioa? Hori ateratzeko energia dugu MGH, energia osoa hause dugunez, orduan energiarekin lotutako kuantizazioa hause dugu. MG, 3NH, zati lau M, erro bi-G, beraz, hau da, lortutako energiaren kuantizazioa. Beraz, ikusten dugun bezala, erizpide honen arabera, baina dakizuen bezala, Bohr-Sommerfelden kuantizazio arauak dira, mekanikaren hasieran proposaturiko kuantizazio batzuk, honen arabera, erabat zehatzak gero ikusi zen, nola erabat zehatzak zirenak, baina honen arabera, pilota batek grabitatepean erortzerakoan duen energia ezin da, dozin bat izan baizik eta kuantizatuta dago, hori bai, pilotaren masa, ohikoa den masa arrunta batekin ordezkatu ezkero orduan hementxe dagoen kuantizazioen arteko, energia mailan arteko diferentzia, H-rekin lotuta dagoenez oso txikiak dira, hau da, egoera normal batean neurgarriak izateko, hau da, bereizgarriak izateko.